Eta ETV-on plataforman aurrentzako, familientzako, etxeko txikienentzako ekitaldi berezia, Bilboko Aste Nagusiko egitarau honetan, eta zuzenean gu ere saiatuko gara. Etxeko aurrek eta umeek bizi duten fantasia eta momentu berezi hori pantailaren beste aldera ere eramaten, itsasoko animaliak, Bali balea protagonista duen desfile honetako parte hartzaileak, eta gurekin da lehen aurkeztu dizuegun moduan Oizeder Maio, komunikatzailea eta gazteako lankidea, eta esaten zenigun Oizeder lehen aldiz guraso begiekin ikusiko duzula Bilboko Aste Nagusia bezala gaurko desfilea ere. Nola aldatzen da begirada hori, ez? Guraso zarenean. Bueno, guztiz aldatzen da, ze orain arte normalian programartzen zenun eta arratsaldeko 7:00 aurrera zeuden ekitaldiak begibistan ikusten zenitun, ez? Fitxate, kontzertuak, eta guain justo kontrakoa, gure gizeko 9:00 diana, txikigunea, eta desfile hau, egia da, ikustekoa bai dala txikientzat eta hundientzat, baino txikikin beste modu baten ikusten duzu, eta magia, fantasia, mitologia mundu hori sartzeko aproposa da, ume bat balin badukezu, aur txiki bat balin badukezu, ikaragarria da, eta niretzat aurten oso berezia da, bai. Esaten zenuen bereziagoa dela aur batentzat, bereziagoa dela ume batentzat gaurkoa moduko desfile bat ikustea. Zer da zure ustez arreta gehien ematen diena, edo nora joaten zaizkie begiak halako zerbait ikusitakoan? Nik uste dut protagonista argi eta garbi balea dela, eta gainera kolore horiekin ikusten duzu telebistan, ez da, bizkat urdina, horila, berdea, 12 metroko luzera horrekin, baina olagarroak ere nik uste dut atentzioa dituko duela 8 tentakulu horiekin baita ere, nahiko zabala delako, eta nik uste dut txikitxoak ere geratzen diala, harridura eta izutu egiten direla pixkat, ez da, hortxe mugortan ibiltzen direla uste dut. Desfilea zabaltzen, desfilearen buruan Bali balea, ikusten dugu nola hemen Granbiako zuhaitzen artean ere, nola harrapatuta gelditzen ari den, edo nola 12 metro luze, 5 metro zabal, ez da txikia Bali balea, eta uste dut Bali balearen aldamenean dagoela Mikel Etxarri, Mikel aurrera. Zara hemen, balearen alboan ez gaude, balearen azpian gaude, hemen Aniarekin, Ania, zer moduz, nola da olako balea heltzea? Pizua dauka baina oso ondo. Eta zer da, lehenengo urtia hemen? Bai, niretza bai. Esan diazu leheno, antolakuntzan urte gehiago ontzala. Egon naiz baina beste postuaekin. Eta ez dakit, ilusio berezikan badakan hemen bilbotarrentzat olako balea eramatea. Bai, ze betiko da, desfile hau betikoa da. Eta konta eguzu, hemen dakazue arnesa. Bai. Zergatik, zenbat pixatzen du baliak? Asko, ze 10 gaude eta kostatzen daz. Luis, benka, tiratze du goraka, indarrak, guantiak eta dena dazkazu, jantzita bazpare, konta eguzu. Bai, da protezion bat, dize, guarda oso gogorra da, eta justuarekin kostatzen da, baina saiatuko gara, ondo egitea. Hau da, hemen da hon ambientea balearen azpian, oaintxe Aniak kontatu digun nola dan olako bale hau heltzea, eta gu hemen gertu ibiliko gara dana zuetzako kontatzeko. Eskerrik asko Ania eta eskerrik asko Mikel, nolako lana daukaten gaur, marinel horiek, 10 marinel horiek, olatuen erritmoan Bilboko kaleetan barrena Bali balea eramateko, 12 metroko luzera daukan balea koloretsua, balea urdina, ura ere botatzen duena. Hori esan bar nizunan, ez, gainera, kontutan izan bar dugu bero handiko eguna dela gaur, nik uste dut, balea ura botatzen duen bitartean, ureztatzea ere eskertuko dutela gerturatu diren guztiek. Eta gainera nik uste dut, mitologikoki baita ere umeia azaltzen zaie pixka bat, ez da? Eta balea esango nuke dela, sakon handiko emozioei aurre egiteko, gai den animalia, ez da? Ureztatzeko eta igeri egiteko, nik horrela umea guendi txikia da ez, baina nire hilobei eta horrela esaten diet, ez da? Eta horrelako gauzak nik uste esplikatzea animalien bitartez polita dela. Haur literaturan askotan aipatzen dira animaliak, eta mundu osoko literaturan dauka presentzia berezia balearen figura horrek, eta esan duztu umei ezagun egiten zaie, zeintzu dira zure ustez, nolako olatuak egiten dituen baleak? Oizeder, zeintzu dira zure ustez baleak presenten dauzkaten istorioak umeentzat, edo umeek zergatik gogoratzen dute balea?
ze historioren gatik? Karo, bueno, nik gaur egungo umeek nik uste dut batez ere, edo nik uste dut Nemo, adibidez, Nemo marrazki bizi duenetan baleak sekulako presentzia du, eta askotan baleak baita ere historiotan garrantzi handiko animalia da, ze normalian irentsi egiten ditu pertsonaiak, baino ez modu txar batean, ez da? Ez dala gaiztua dalako, baizik eta bueno, bere naturarekin bat egiten delako eta irentsi egiten ditu, baina gero askatu egiten ditu, ez da? Nik uste baita ere parte dala, baino parte polita eta baikor batean, ez da, Eta euskaldunontzat ere zein berezia den balea eta arrantzari hain lotuta dagoen herria izanik, nola bizi dugun balea hain modu gertukoan edo. Hala ere ez dakit, Maialen Sorzabal bere hor zaudet, ez dakit beldurrez edo dauden ikusleak edo gogotsu edo zer diote ikusleek? Hemen etxeko txikiak urduri ikusi ditugu pasada bali-balea, eta hemenago bi laguntxorekin. Kaixo bikote, zer modu? Kontatu didate gaur, hau ekarri dutela etxetik bali-baleari botatzeko. Erakutsiko diguzue, zer da hori? Papera. Eta nola egin behar da bali-balea pasatzean, erakutsi nola bota diozuen? Zer sentitu dezue bali-balea pasadenean, erraldoia zen ez da? Bai. Zein da erraldoiago da zuen ustez? Erraldoi bat ala bali-balea? Ez daki. Eta orain zein da hurrengo animalia? Iritsikoen hurrengo animalia, nor den badakizue? Bai. Zein? Pulpoa. Olagarroa, hemen ikuste ditugu kareta eta guzti prest. Pozik zaudete? Bai. Ondori zeate pasatze? Bai. Jarraitu horrela bikote, eskerrik asko. Tira, olagarroa pasada oraintxe, eta jarraituko dugu. Bai. Irudietan ikusi dituzue arpoilariak ere, aipatzen genuen euskaldunontzat zein berezia den arrantza eta ze garrantzitsua den balea, eta arpoilariekin batera trokobloko batukada ikusi dugu, antzineko euskal arrantzaleen tradizio hori gogoratzen duen batukada, eta orain atzetik olagarroa. Ikusten dugu, olagarroa ere, ez dakit bali-balea bezain handia den, baina olagarroa ere handia da, garroak zabaltzen dira kalearen zabalera osoa hartuz, ez dakit 12 metro dauzkan zabaletara, baina handia da, arroxa eta gorri kolorekoa, eta olagarroaren berezitasuna da, paperezko konfetia botatzen diela ikuslei. Bai, begira, eta beraiek ere ari dira botatzen, orain bertan Maialen ikusi dugu baita ere bi umeekin, ari zirela beraiek ere, truken, ez da, ematen, kolorezko papera, konfeti moduko bat. Nik uste dut, olagarroarekin agian gehiago izutzen direla, umeak, ze tentakulo horiekin, publikoaren gana iristen ari da, eta batzuk igual, imaginatu, batian hanen horlako zerbait ikustea momentuan zuzenean izan behar du nahiko potentea beraientzat ere, Igual, gero ja urruntzen den momentuan esango dutea, bale, oso polita, baina zure gertutik pasatzen den momentu hortan izan behar du pixkat baitare, magikoa. Olagarro handia da, begi horiekin ikusten dugu nola hurbiltzen den ikusleen gana, eta olagarroa esango dugu itsasoko animalia bezala, itsasoko izaki bezala, abila dela ezkutak eta lanetan, ezurrik ez daukanez, ornorik ez daukanez, edozein zulotatik ezkutatzen delako. Bai, karo, eta oso inteligentea da baita ere, karo, ez dakit mundu guztia daki, baina 3 bihotz ditu, 9 garun, eta 8 tentakuloiekin, esaten dute baita ere olagarroa mitologikoki dala pixkat, hori adimen eta bihotzaren arteko oreka hori sortzen duen animalia dala, ez da? Orduan, hortik etorriko da ez, beldurra sortzearen eta konfetia botatzearen arteko eta tinta baita ere, hori, claro, tinta magiko hori baita ere egiten du, berak beldurra nabaritzen duen momentu hartan, tinta botatzen du, arriskua dagoela nabaritzen duen momentu hortan, eta ni baita ere guztetan da umei esateko begira, hor dago, bera olagarroa muga jartzen, ez da? Pixkat pertsonei ekarrita, muga jartzen du esan ez, hau ez dago eroso egoera honekin.
eta hor tinta botatzen du. Kasu honetan, konfetia da. Eskertzen dugu, tinta ez izatea, konfetia da. Ikusi dugu termometroak nola markatu duen 31 graduko temperatura, baleak ura botatzea eskertuko zuen ikusten ari den batek baino gehiago, baina konfetia ere eskertzen dugu. Hoizeder, aipatu dugu aurretik balea eta aipatu diguzu, akaso umeentzat ezagunenetakoa izango dela Nemoren bila filmeko balea. Olagarro ezagunak ere pentsatzeko eskatuko dizut, baina bitartean Mikel Etxarriren gana goaz, Mikel Etxarri dagoelako uste dut Olagarroaren inguruan. Bai, justu Olagarroaren atzetik eta topa ditugu hemen Beñat eta Maili, dituzte 11 urte bilbotarrak, ari dira balearen desfileaz disfrutatzen. Konta iguzu, Maili, zein da zuen gustukona? Balea. Eta Olagarroa zaizu gustatzen edo baita ere? Konta iguzu, Beñat, nola bizitzen dezute egun hau? Txaranga eta dana? Bai. Zein da gustukona? Horre, marmoka. Eta txaranga jarraitza dezute dantzatzen edo? Bai, pizkat. Pizkatu, hain bera edia egiten bitu, dijo asti bera, Maili Beñat gu ere, bera joango gara, eta hemen geratuko gara Olagarroaren atzetik, oso txaranga jarraituz baita ere, eta esaten diguterean, gora altzaz! Gora! Zaitugu prest, datorren animalia edozein dela ere, animaliarekin batera, itxasoaren erritmoari jarraitzeko bitartean Hoizeder, fikzioan ere, ezagunak egiten zaizkigu Olagarro batzuk, eta aurrentzako literaturan moduan, aurrentzako filmetan, edo bestelako irudietan ere, Olagarroa bada presentzia daukan animalia bat, edo pertsonaia asko izan dira Olagarroak. Bai, eta gainera, egia da, kasu honetan, balearekin ez bezala, Olagarroa bailotzen dela, gaiztu edo duen paperan, adidez, nire garaikoa, paleolitikoan, Arieleko sirenita horretan, Ursula zan gaizkile edo gaiztua istorioan, erdi Olagarro, erdi emakume, baina egia da, gero denborarekin berriz ere Nemora bueltatuko naiz, oso fana naiz, Nemoren oso jarraitzaile sutsua naizelako, eta bigarren partean, dala Nemo bilatzen beharrean, Dori bilatzen, bilaketa horretan, oso polita da bigarren zati horretan, ze iristen da Dori toki batetara, non daude animali guztiak erreparatzeko, edo, oso metafora oso polita dago horren atzean, ez da, de kontu zibil itxasoarekin, utzi animaliak bakean, eta bertan topatzen du Olagarro bat. Eta uste dut tentakulu bat falta zaiola, eta nik uste dut umentzako oso polita dela ikusteko animaliak errespetatzeko eta maitatzeko eta babesteko historia oso polita dagoela, eta bertan Olagarroa, paper polita eta ona betetzen du. Ikusi ditugu irudietan Olagarroa zaintzearen garrantzia aipatzen zenuen Hoizeder, Olagarroa kaso gertukoagoa zaigu, ezagunagoa zaigu, eta kaso itxaspean betaurrekoekin ibili den aurren batek edo ikusiko zuen, baina hauek, irudietan ikusten ditugun hauek, betaurrekoekin urazpian sartuta ezin ditugu ikusi. Hauek dira itxasondo abisaleko arrainak edo itxasondo abisaleko izakiak sakonera handiko uretan aurkitzen direnak, normalean oso egokituta daudenak temperatura baxuetan bizi izateko, eta koloreak ere egokituta dituztenak iluntasun horretan aritzeko. Ikusi dugu baleak nolako koloreak zeuzkan, ikusi dugu Olagarroa zeinen koloretsua zen, baina hauek zuriagoak dira, grisagoak dira, eta egokituagoak daude iluntasunean moldatzeko, eta horiek ere badute beraien lekutxoa balearen desfilean. Karo, naturak bere oreka jarraitzen du. Orduan, animali hauek dauzkate, beraien koloreak oso ilunak dira, baina gero beraiek sortzen dute bere argi propioa, jan alizateko, beste animali txikiago batzuk, eta baita ere erakartzeko, ze berriz ere Nemora jongo naiz, Nemorere agertzen da horrelako animali bat, oso gaiztua baita ere, eta ia da fisikoki ez direla oso erakargarriak eta oso atseginak, baina kasu honetan, desfile honetan, balearen desfile honetan, nahiko politak egin dituztean. Agian ez izutzeko umiak, egia da horpegia diala pixka bat, ikuste zaie, izutu egin gaitezke, baina, ez hainbeste, okerrago izan zitekeen.
itxasteko edo itxasondo abisaleko animalia eta arrain hauekin koreografia berezi horiek egiten ikusten ditugunak dira, Abizez Remu Menas konpainiako kideak, koreografia berezi horiekin, arrainen kolore antzeko arropa horiekin, hankapaloetan igota ere ikusten ditugu, pixkat esango dugu orain arteko izakirik misteriotsuenak ere izan daitezkela, eta pantailaren beste aldean ikusten ditugu, sareginak edo saregileak izan daitezken beste pertsonaia batzuk. Begira, nolako, ez? Begi ilunak dauzkaten izaki hauek, eta esango dugu, aipatzen zenuen Doriren bila film hori, hor ere izaki misteriotsuak, izaki gaiztoak, akaso gaurko izakirik beldurgarrienak edo izan daitezkeenak, eta uda honetan hainbeste aipatzen ari garen marmokak ere, atzetik datoz horiek, nik uste dut aurrei ere guri bezala beldurra sortuko dietela. Eta puntu bat ere izan behar dugu, baitaz ere ondartzara hurbiltzen garenean, ze marmoken ziztada gogorrak dira, batez ere, azkenean entzun dugu karabela portugesa hori, ez dela berez marmoka, ni gogoratzen naiz bere garaian, Gurutze Gorrian lan egiten nuen, eta bertan esan zen, marmoka ez da. Beste animali mota bat da, baina guretzat marmoka bezala jokatzen du, eta ziztada oso potentea da. Batez ere umeentzako oso arriskutsa izan daiteko, orduan, beldurra, bai, batez ere respetua, ez da? Baina marmoka hau oso politxa dira konfetien artean, hauei lastandu egin dezakegu marmoka hau. Maialen Sorzabal, berez, iztatu alzaituzte marmokek, hor zaude, ez da marmoken inguruan? Hauek ez dute koske egiten ez, hauek politak dira, zoragarria begira, hemen atzen dauzkagu, eta hemenago marmoka horietako batekin, Olatz du izena, kaixo Olatz, zer modu? Ondo. Nekatuta zaude ja? Pisu asko dauka hau. Bai, pisu asko dauka. Nola diseinatu dezue hau? Nola zaizue marmoka nola islatu? Guk ez dugu hau diseinatu hau enpresa batena da, orduan guk bakarrik hemen parte hartzen dugu. Sin más. Eta Olatz, kontaidazu, jarriko naiz hemen hobeto? Olatz, kontaidazu, zure zenbagaren aldia da urtengoa? Lehenengoa. Eta zer modu zarizea pasatzen? Super ondo, super posik, super ondo, bai. Ze sentitzen da umei hainbeste zirrara eragiten? Egia da, alaitasun asko, osea, azkenean nik ere hor egon naz, orduan da nola, ez dakit oso posgarria. Zu txikitan beste aldean egondako azara. Bai, beti. Eta egun berezia izan da gaurkoa hemen Bilbotarrentzat, ezta? Bai. Eta hauta gero zein da zure plana? Dutxa bat eta oera, Oso ondo, disfrutatu desfileak irauten duen guztia, eskerrik asko. Eskerrik asko Maialen, eta kontuz piztiatxo horiekin, marmoka guztiak ez dira Olatz moduko jatorrak, baina eskerrik asko Olatzen ahotsa ere ekartzeagatik, oizeder ze garrantzitsua den, umeentzat propio prestatutako ekitaldiak egotea alako festa handietan, Bilboko Aste Nagusia moduko festa handi batean, egitarau hain zabalean umeentzat propio diren kontuak ere egotea ze garrantzitsua den, gero Olatz moduan parte hartzera animatu daitezen gaur ikusten ari diren ume horiek. Hori esan behar nizun, ze politxa izan den Olatzek esan duena, ez da? Pixkat tradizioa jarraitzeko grina hori eukitzea, ez da? Berak txikitan disfrutatu du eta orain bera parte bihurtu da, ikuskizun horren parte bihurtu da, txikiek ere disfrutatu alizateko. Nik uste dut hori izan daitekela, irakurketa politxa, ez da? Gaur egun dauden umiak, etorkizun batean, beste umeek disfrutatu alizateko, bereiek ere parte izan, eta hori jarrai dezala horrela, ez da? Zuk esan duzun bezala, balearen desfile hau, ikusten dugu zenbat jende hurbiltzen den hau ikustera, umiak urduri ikusi ditugu, eta nik uste dut, hortaz gain, txikigune eta hainbat ekitaldi daude, baina beharrezkoak dira horrelako ekitaldiak, magia, eta arazo gehiegi daude munduan. Eta horrelako ekitaldiek baita ere gerturatzen gaituzte gure barneko ume hortara, ez da? Naiz eta adin batekoak izan, eta zein polita den, hori, umeen bitartez ikustea, baina baita ere guk disfrutatzea. Eta une batez, behintzat ahaztu, kanpokoa, eta sartu magia mundu horretan. Nik uste dut garrantzitsua da eta beharrezkoa dela baita ere. Eta magia mundu horretako beste protagonista bat, gaurko desfilean
bixigu erraldoia. Akaso literaturan, ipuinetan, halako kontuetan ez dugu hainbeste ikusten, baina ikusten ditugu umeak nola ari diren, gerturatu nahian bixigu erraldoi horrengana, nolako kolore biziak dauzkan, izan daiteke balearen eta olagarroaren koloren arteko, ez, nahasketa moduko bat, nola daukan aurpegi goibel xamarra, baina nola hala ere aurrak ari diren gerturatu nahian, eta bizigu erraldoiaren ezaugarrietako bat gainera da, ikusi dugu konfetia botatzen duen, olagarro erraldoia, bali-baleak nola urez zipristitzen dituen umeak, eta bizigu erraldoiak kea nola botatzen duen, eta gainera, nola den gainera bizigu hau, kantauri itsasoaren ordezkarietako bat, balea aipatu dugu, gaur egun ez dira hainbeste hurbiltzen, tradizioan leku handia daukan animalia bat da balearena, baina bizigua nola den kantauri itsasoko arrainen ordezkari nabarmena, eta nola ari diren umeak gerturatu nahian, bizigu erraldoi hori ere konfetia botatzen, pixkat, banatzen da konfetia gero parte hartu alizateko aurrek ere. Bai, eta gainera oso presentea da Euskal Herrian, bizigua eguneroko tasunean daukau. Egia da, nahi, pena ematen didan arraina dela. Osa, zakit, ikustezu hor bere begitxoekin, ez, pena ematen dit. Eta gainera, hola, begiratzen egon naiz pixka, mitologikoki ere ez dauka horrela, ez dute ezer topatu bai, ikusi dudala sekulako arrakasta dula japoniar mitologian. Hor bertan bai dela arrantzalen erregea omen da, eta ondasunarekin lotzen den animalia da. Baina, hemen beste lotura bat hartzen diogu biziguari, baina, zuk esan duzuna, gaur hemen, balearen desfile honetan, koloretsua da, eta begi handi hoiek ere balio diote biziguari, itxas azpian, eizarako, bere mokadutxoak eta izateko garrantzitsua da, orduan, gora begi handiak. Eta, akaso, aurrentzako ipuinetan eta hainbeste ez dagoen arren, Euskal Herri kantetan eta bixugu begigorriek eta badaukate bere lekua, kantauri itsasoan badaukate bere lekua, eta atzetik orain irudietan ikusi ditugun beste pertsonaia horiek, edo saregileak, paketatzaileak, eta askotan arrantzalez hitz egiten dugulako, eta baleazalez hitz egiten dugulako Euskal Herriak itsasoarekin izan duen eta daukan lotura horri buruz ari garenean, baina ze garrantzitsua den, ez, beste hainbat lanek ere izan duten presentzia, eta askotan ez dugu hainbeste hitz egin emakumeek egin izan dituzten lanak direlako, baina desfile honetan badauka bere txokoa lan horrek, tradizioz emakumeek egindako lan horiek, eta horiek ere badaukate dantzarien bitartez ere, beraien presentzia hor bisegua, ea aukera daukagun ikusteko kea nola botatzen duen, ikustut, aurrak ere hor daudela, pixkat botadu kea, aurrak ere zain zeudela ikusmine horrekin, eta ikusten ditugu, sudurraren parean eskuarekin, ez dakite gusaina daukan, edo gehiago den sortu dezakeen impresioa, baina bisigua kantauri itsasoaren ordezkari horretako bat, eta atzetik dantzariak. Zuk aipatu duzuna, nik uste dut historian beste hainbat esparrutan gertatu den bezala emakumeak ahaztuak izan direla, ez da, euren lana eta polita da ekartzea ze oso garrantzitsua izan da, arrantzaleen lan hori horren atzian egon direlako, ontziak garbitzen, sareak sortzen, nik uste ezinbestekoa dela euren lana, eta, ia ogibide guztietan, lan taldea, taldeko lan hori sortzea, batan lanagabe bestea ez dalako posible. Baina, beti arrantzaleak izan dira heroiak eta da oso ondo, beraien lan arriskutsua da eta gogorra, baina emakumeek izan duten lana ere ez dugu ahaztu behar, eta polita da baita ere desfilonen bitartez berreskuratzea eta txikitsuek ere jakin dezaten zer dagoen atzean. Saltza askotarako aukera ematen duelako balibalearen desfileak. Mikel Etxarri, norekin zaude orain? Non zaude orain? Gaude bisiguaren atzean nago Natxorekin. Natxo da zaregiletako bat. Natxo, konta eguzu? Urtero berez, hemen gaude lanean, defenditu nahi dugu gure ogibidea, ez? Ze beti oso izkutuan gelditzen da gure ogibidea, eta oso garrantzitsuan gara itsas munduan. Euskal kulturarekin oso lotuta. Hombre, guztiz. Gainera, lehen gehienak ziren emakumeak, baina gaur egun
gizonok ere badaukagu zer egiteko zare konpontzen. Eta gainera, gaur balearen desfilean, Hau, jende guztia animatzen. bai. Izugarria da, 1.000 pertsonen artean, ez? Konpartitzea, daukaguna emateko, ez? Eta ondo pasatzeko. Baratxo hemen utziko zaitugu dantzatzen, segi lankideekin, dantzatzen eta sariak josten. Zuei. Hemen segi jarretuko dugu ane. Gero arte. Eskerrik asko Mikel eta eskerrik asko Natxori eta eskerrik asko bere taldekidei ere. Natxo pozik zegoen, Natxo oso pozik. Eta pozik dagoena uste dut Maialen Saurzabal bere, Maialen aurrera. Bai, kaixo, begira konpainia zoragarria nago hemen, oraintxe pasada bisigua, eta hementxe nago lagun pilo batekin zer moduz zaudete. Zuek nondik zatotze? Bilbotik. Eta zer moduz zaizate pasatze? Oso ondo. Zein da gaurko desfileko zuen animaliarik gustokoena? Karramarroa. Karramarroa oraindik ez da pasa. Zer egingo dezue karramarroa pasatzen denean? Uau, bale! Esan didate hemen norbait agurtu behar duela, ezta? Nor agurtu behar dezu hemendikan? Nire amamari. Muxu bat hemendik amamari, agurtuko gea karramarroaren egiten? Venga, bat bita hiru, agurra mama! Agur! Eskerrik asko Maialen, bertan baldin dago eta ikusten ari baldin bada ume horien amama, karramarroaren agurra jaso du, eta bestela, etxetik ikusten ari zareten guztiok ere jaso karramarroaren agurra gure partez, bitartean, oizeder, ikusten ari gara, saregilek nola egiten duten dantza, eta nola aldarrikatzen duten ez, aipatutako lanbide horien presentzia, eta nola hartzen duen Bilboko Gran Bia, akaso hain ordezkatuta egon ez den lanbide multzo batek ere, eta esaten zenuen ez, badirela beste lan batzuk, beste lanbide batzuk emakumeek egin izan dituztenak, baina ez hori bakarrik, ez? Etxea gobernatzea eta herria gobernatzea eta arrantzalea kanpoan direnean lan guztia beren gain hartzea ere, lanbideetatik arago lan handia da eta gaurko desfile horrek balio dezala horretarako ere, hori aldarrikatzeko ere. Karramarroaren zain hor kuadrillatxoa, bitartean bisiguak jarraitzen du kea botatzen, eta karramarroaren zain daude aurrak, eta orain niri ere sortu zaitalako jakin mina ikusteko karramarroa ikusteko. Lehen aipatu dizutane bisiguak pena ematen didala, justo karramarroakin kontrako gertatzen zait. Zen uste karramarroa dela nahiko divertigarria. Ezen genezake, inor mindu nahi, baina itxasoko paiazoa. Zekaro, nola alde batera eta bestera doan... Gustatzen zaizkigu paiazoak, Ikusten dut dela, ez dakit, oso divertigarria eta aurrei asko gustatzen zaie. Nola, bintzat, nire umia telebistan ikusten duen karramarro bat, beti ibiltzen da, seinalatzen eta oraindik ez dakit hitz egiten, eta atentzioa deitzen dio. Nik uste dut mugimenduak atentzioa deitzen diola. Ez dakit, kasu honetan desfilean, zelulako mugimendua izateko aukera izango duen alboan jendia duelako, baina nik uste dut ikusteko irrikitan gaude eta aurrak ere ikusi dugu Maialenekin zeuden kuadrilla honek. Ara karramarroa. Ama karramarroa. Karramarroa, bere hanka luzeekin, bere pintzadun hanka luzeekin, hau ere zabala da, oso olagarroarekin bezala, umeen gainera iristen dira bere hankatxo horiek, bere pintzadun garro horiek, begi handiak dauzka, badauka armi-arma ukitu bat ere, ez? Badauzkate antzekotasun batzuk, eta entzuten ditugu aurren garrasitxoak, aurren oiuak ere, ez dakite beldurre edo, ez? Erdi asaldura pintzetara doa zuzenean ikusi, egia da luze direla pintzetak, ez bat metroko luzera izango duen karramarro honek guztira, baina, ostras, koloretsua da baitaren ikusaterrea atentzioa deituko duela horrekin, eta ikusten dugu, dantza eta karramarroa zoragarria da, oso polita da karramarroa, nahi asko gustatzen zain. Eta azaldu behar dugu txangurru erraldoia dela, txangurru handia dela, ez? Desfile honetan
jasotzen duen izena, nolako pintzak dauzkan, aurrek nola heltzen dioten pintza horri, eta nola doazen hor, desfilean parte hartzen duten hainbat kide, pintza horiei jarraituz eta pintza horiei laguntzen. Txangurrua, karramarroa esan duzu, zuretzat dela pertsonaia berezi bat, aurrentzat ere badela, eta gainera, seguru ikuslei eta ikusentzulei ere segituan etorriko zaiela burura, karramarroren bat edo beste, filmetakoa, ipuinetakoa, ze presentzia handia daukate. Gainera, kontutan izan behar dugu, pintzetaz gain oskol sendoa dutela, oso sendoa, eta denborarekin aldatu egiten dutela. Ez, beraien etxea izango balitz bezala, eta zahartu denean beste aldatu egiten dutela. Gero animali karramarroarekin edo txangurrarekin gertatzen dena baita ere, lehen esan dugu olagarroa lotzen dela, bai marrazki bizu denetan gaiztua den edo pertsonaietara, eta nik uste dut karramarroarekin justo kontrakoa gertatzen dela, ezta? Normalian izaten dela, baita ere Arielen lagun oso ona, ezen karramarroa, eta normalian, ez dakit protagonista zuen izena, ziren Sebastian. Bai, Ego Ameriketakoa zen. Kantatu eta egiten zuen. Claro, superroiona zuen, da zuk esaten zenun, nik karramarro bat izan nahi dut lagun moduan. Gaur Bilbora hurbildu direnek, karramarro edo txangurro erraloi bat daukate lagun moduan. Bai. Mikel Etxarri, desfilean zaude, konta iguzu norekin ari zara hitz egiten? Mikel ari da hizketan, baina ez duzue etxekoek entzuten, berreskuratzeko moduan gauden konexio hori, eta galdetzen dien Mikelek, ez dakit karramarroari buruz, txangurroari buruz, uste dut animalia gustuko honetako ez bada, gertu ibiliko dela, ze badauzka kolore bizi-biziak, ez dakit oso aste nagusiko animalia dirudi, ez? Eta mugimendua. Oso koloretsua, bizia, ezberdina, aldakorra esan dugu, nola erakusten duen karramarroak moldatzeko gaitasuna izan behar dela eta aldatzen jakin behar dela. Hori da, nik uste mitologikoki ere lotzen zaiola, ez da, horri. Eta baita ere gero, konturatzen baldin bazea, inauteritan, mozorro aukeratzeko garaian, animaliak izaten dira askotan, marmokak aukeratzen dituzte askotan, inkluso eskolan eta horrela egiteko, nahiko, mozorro erresa delako, baina karramarroak ere bere publikoa du, Bai, gaur behintzat, bai. Oso divertigarria da, esan duguna, ez da, pintzekin nola egitea keinua egiteko, lehen ikusi dugu Maialen nola kuadria horrekin keinuak egiten zituen, eta nik uste dut mugimendu horrek atentzioa deitzen diela txikiei, ez, etxeko txikiei. Neriak behintzat duke karramarro bat, musika jartzen diona, onla pixka dance musika, eta da biletxetik alde batera eta bestera, ibiltzeko da marabila bat. Atzo, kalerdian jarrizun martxan, eta klaro, imaginatu. Justo, Mari jaiatera ostian esan nion, garai ez da momentua guain karramarroa hemen ibiltzeko, baina da karramix deitzen dion dit, porque karo, entzetan musikakin, zoragarria da, Osa, benetan esate dizuet, umeentzako karramarroa dela tope bat, animali top. Mikel Etxarri, zer dio zurekin dagoen kuadrilla horrek karramarroari buruz edo desfileari buruz, zer kontatu dizute? Hemen kontatzen digute, lekeitxarrak dira gurekin daudenak oraintxe, ala ez, konta iguzu. Lekeitxetik etorri zate desfila ikuste, aste nagusia pasatzen, nola bizitza izute gaurko eguna? Oso pozik, hau eguna beti zaten da bereziz ja, eta aldea lugarren urtida gatozela, eta oso pozik, politxa izaten da. Eta txikienak nola bizitze dute? Oso ondo. Konta guzu, zein da zuen animali guztokona favoritona? Medusak eta errek. Eta karramarroa oraintxe pasadala? Bueno. Ez da hori? Bueno. Ze beldurra edo? Ez zaigu gustatzen handienak. Ez, beldurra ematen dizute edo? Handian dizenak ez zaigu gustatzen. Bueno, da, guztokoena pasada deia, ez dekit badakizuen gaur sorpresas beteta dagoela desfilia? Bai. Eta, laitz, konta eguzu, gurazuk nola bizitzen zuen gaurko eguna ilusioz, baita ere, no? Ilusioz, ordu betean inotorten gara leku hartzeko, eta pozik, oso politxa izaten da, ja laugarren urtia eta oso ondo. Eta berua nola eramaten dezute aurten? Txarto. Euskal Herri guztian dok eston berua, baina bueno, ura errefreska eta bustitzen gara. Baleape bustitzen da, así que... Txangurroak ere busteo gaitu pixka bat. Bai, así que oso ondo.
Ba, hemen jarraituko dugu kalean, hemen Gran Bia, ontan Bilboko Gran Bian, familiekin hitz egiten, txikienekin eta txikienak ez dienekin egiten. Eskerrik asko Mikel eta eskerrik asko Lekeitioko kuadrilla horri ere, laugarren urtez etorri dira, horrek erakusten du, ez? Nolako lekua daukan gaurko desfile honek aste nagusiko egitaragoan, eta ze plan polita izan daitekeen, elkartu, ez? Hainbat lagun, elkartu nahi bada gurasoak ere laguna baldin badira elkartu, etorri lekua hartu ordu bete lehenago, oizeder hori tokatzen zaizu hemendik aurrera, Bai, ona etortzeko, zuengana etortzeko kostatu zaite, ez pentsa, karrito eta guzti imaginatu. Baina nik kuriosoa iruditu zait, justo animalia handiak direla beldurra edo ematen ditena tarzuna. Ostras, ikusgarriena direla, baina behitu, denetari dago, ez da? Batzuentzako polikenak dira, bestentzako igual txikitsuagoak edo marmokak, baina bai, nik uste ez bakarrik bilbotarrak disfrutatzen dutela desfile hontaz, baizik eta alboko herrietatik ere etortzen dira, inkluso beste probintzietatik, Gipuzkoa, Alaba, Nafarrotik, ze ikuskizun politia da. Eta urtean ez daude hainbeste desfile horrelako animaliekin, eta horrelako desfileak gabonak ditugu, Olentzero, baina kasu honetan horrelako desfile bat izatean nik zut horre bat dela, eta horregatik ordu bete lehenago etorri dira, toki hartzea, eta hori desfilea luzea dela, baina bai, lehenengo hilaren ikusteko. Eta desfilearen barruan gure mikrofonoarekin, ETV-ko mikrofonoarekin dago Maialen Sorzabal, bere Maialen norekin zaude? Kaixo, begira, hainbeste karramarro gora, hainbeste karramarro bera, hemenago karramarroaren atzean dauden parte hartzaiekin, zer moduz bikote? Oso ondo, hemen parte hartzen desfilean, eta... Hemen gaude. Umeak bustitzen txangurroarekin. Claro, ikusi dut oraintxe bertan zergatik den hain garrantzitsua karramarroa, izan ere karramarroarekin publikoa jate dezue, busti ere bai, ez da? Bai. Badaukagu hemen botoi bat, umeak bustitzeko, eta haientzat divertigarria da, eta guretzat, Botoi honi eman da bustitzen dira umeak? Bai. Han ikusi dezakezue. Eta proba egin dezakegu? Ja, probatu. Tira, zuzenean, zuzenean bustiko ditugu umeak, bira! Divertigarria da, ulertzen dut orain zergatien karramarroain divertigarria. Eta zuek zer moduz ari zeate pasatzen? Guk oso ondo, 4 urte edo daramatzagu, nik 2 urte egin nintzen kale mosketak, eta gero hemen txangurroan hasi nintzen. Eta zer nahiago dezu? Txangurroa, ez da kolorerik, Txangurroa zalantzarik gabe. Tira, agurtu egingo zaituztegu, baina bukatzeko berriro bustiko ditut umea, ados? Bustiko ditugu denon artean? Maialen Sorzabal berek aurkitu du bere bizitzako lana, bere bokazioa, eta erabaki du dela txangurroaren atzean dagoen botoi horrekin aurrak bustitzea dela bere bokazioa. Maialen ez da mugituko eta hor geratuko da txangurroan, ikusiko zuane. Ez da mugituko hortik. Akaso horrekin ulertu dugu zergatik ez zaien gustatzen ume batzuei eta zergatik gustatzen zaien hainbeste beste batzuei, ez? Urarena, baleak ere bustitzen ditu aurrak, baina txangurroa uste du dela urrengo urratsa. Balea baleak gustitzen ditu, aurrak gustitzen ditu familiak, baina txangurroarena da beste liga bat. Eta parte hartzaileek ere nola errepikatzen duten urtetik urtera, nola hauek ere laugarren urtez ari direnez, txangurruari bultza egiten, eta nola egiten duen hainbeste pertsonaren parte hartzeak posible gaurkoa moduko desfile handi bat. Bilboko aste nagusia ere jende asko egiten duelako posible eta aipatu dugulako. Hau dela egitarauan 150.000 pertsona batzen dituen halako ekitaldi bat propio umeentzako pentsatua, umeen fantasia mundu hori elikatzeko eta gure fantasia, helduen fantasia mundu hori elikatzeko ere pentsatutakoa, baina badirelako beste ekitaldi txikitxo batzuk edo txikiago batzuk egunero egitarauan sartuta,
aurrei begira pentsatutakoak, konpartsek ere zenbat kontu antolatzen dituzten aurrentzako, eta esaten zuen noiz eder orain egitarauan goizetik hasten zarela, ez? Egitarauan aurrentzako moduko kontuak bilatzen. Bai, orain arte zara fijatzen eta batean konturatzen zara zenbat ekitaldi zenbat aukera daude ume txikiekin joateko txikigunea duzu egunero, gaur egin dute txupin txikia bota dute, hortze egon mari jaia, eta bai, nik uste dut baita ere Bilboko aste nagusiaren berezitasunetariko bat dala oso herrikoia dala, ez? Eta herriak egiten duela festa. Eta herriaren parte hartzeari esker, horrelako desfilea besteak beste antolatzeko aukera dagoela eta eskaintzeko aukera dagoela. Eta horregatik ikusten dugu hainbeste jende eta jende parte hartzen eta errepikatzen, ez da? Ze orain arte agertu direnak gure mikroaren aurrean errepikatzen ari dira 4. urtez eta badirudi oso gustora daudela eta errepikatuko dutela. Eta seguruenik irudietan ikusten ari garen kaioen konpartsa honetan ere izango dira esperientzia luzea duten parte hartzaileak, jantzi koloretsu eta zilar kolorekoekin irudikatzen dituzte Euskal Kostaldean ere ondo ezagutzen ditugun kaioak eta itsaserrietan ondo ezagutzen ditugun kaioak eta ikusten ditugu nola dituzten 7 metro zabal diren hegalak, parte hartzaileen buru gainean eraman egin behar dira kaio horiek eta hauek ere beraien koreografia bereziak dituzte eta hauek ere aurrak txunditzeko eta aurrei kasu honetan hegaztien mundu hori eramateko pentsatutakoak, baina hauek koreografia benetan landua erakusten dute. Koreografia eta baita ere kontutan izan behar dugu jantziak nola doaz, soineko horrekin, lumadun bezala edo itxura egiten, nik uste dut baita ere hori oso garrantzitsua dela, ez da? Itxura egiteko, kaioaren itxura egiteko. Netzako kaioa da, pixkat animali bihurriena. Oso bihurriak dira. Eta egia da baita ere mitologikoki badirudi kaioak itsasoan hil diren marinel eta arrantzalen arimen bizi berria direla. Hori esan ohi da, eta ozenki kantu egiten dutenean, batzean utzi duten etxea eta familiari deika dabiltzala. Hori mitologikoki iruditzen zait oso polita, ez da? Aurtengo desfileko nobedadeetako bat da, kaioen konpartsa hau, konpartsa berria da, dozenaka kidez osatutakoa, koreografia berriak, jantzi berriak, eta mitologian izan dezaken presentzia horrek elikatuta segurenik sortutakoak, eta guk kostaldean ikusten ditugun animalia horiek eta animalia zaratatsu horiek balibalearen desfilera ekarri dituzte, koreografia bereziekin. Zein iruditzen zaizu zuri Oizeder urtero, aurten esan dugu eta uste dut Maialen eta Mikelek ere aipatu dutela, sorpresak izango direla aurtengo desfile honetan, baina berritasunak txertatzea, zein iruditzen zaizu? Hombre, azkenean gauza berriak txertatzea ezinbestekoa da. Bapatian sorpresa hartzeko, ze balibalea hor dago, urtero egongo da, baina bapatian hori adibidez ikusten dituzu hemen kaioak, esatezu, eta gainera nik uste dut kaioak direla zeruko nabigatzaileak, eta hemen ikusten ari gara nola dantza honetan ikusten dugu nola pixkat ari direla egan egiten, ez da? Nire iruditzen zait desfilari ematen diola puntu bat baita ere, ez dakit nola esan, baina karnabaletan ikusten dugun bezala dantza harmonioso bat, eta oraintxe bertan ikusten ari gara nola egiten ari dira gora eta bera. Eta nik uste dut politia dela, ezta? Berrikuntzak izatea eta oraindik ere segurazki baten bat geratzen dela, ezta? Bai, aurten desfilaren amaieran badago, konpartsa berri bat, aurten berezia, urtero saiatzen direlako antolatzaileak balibalearen desfile honetan keinu bereziren bat egiten, edo batzuetan itsasotik harago joan daitezken animaliak ere txertatzen, eta keinu ezberdinak egiten, mundu zabalean ditugun, beste ekosistema batzuetako animaliei, itsasotik haragoko beste animalia talde batzuei, eta Euskal Herritik urrutik gelditzen zaizkigun arren, Euskal Herriko aurren gustokoak izan daitezken animaliak ere erakusten. Aurtengo nobedadeetako bat, kaioen konpartsa hori,
7 metroko hegoak buru gainean Claro, hori eta esan behar dantzan. dizu, zenbat pixatzen du horrek? Buruan daramaten, kai horrek zenbat pixatuko du? Ez dakit, aber gero aukera dugun jakiteko, ez dakit Maialen edo hortik ibiliko den, eda aukera duen galdetzeko, nik hemendik luzatzen diot, Maialen galdetu, ez dakit nori tokatzen zaio, baina. Etxeko lanak jarriko ditugu, baina bitartean, Mikel aurretik egindako etxeko lanekin, norekin zaude orain, Mikel Etxarri aurrera? Oantxe, Oierrekin gaude, Oier, konta eguzu nola izate bizitzen gaurko eguna, desfilea, o balean desfilea? Oso polita eta hau urte baten behiz ikustea oso garrantzitsua da niretzat, nire familiakin eta nire lagunekin denbora pasatzea oso politxoa da niretzako. Oain bustitzen zuzenean, hemen baleak. Bueno, bai, hasi da hemen aurtzen euritxo pixka bat, baina orain hauekin akostumbratzen ari gara. Eta Oiar, oraintxe pasadia kaiuak ikusi dituzu, konpartxa kaionak, hoiek berriak dira, aurten nola zer iruditu zaizu? Oso polita eta dantza, ikusi dugu biak eta oso ondo iruditu zaizu gauza berriak gauza berriak ikustea, egiten badugu urte guztietan berdina igual oso arraro izango zen. Aldatu berditu, eta gauza berriak probatu berdia, ez da, Oier? Hor aurten daude txinatar urte berriko gauza batzuak ikusten ari naiz hemendik. Orain txiritsiko dira, hemen gaude txikienekin, baita ere, handiagoko batzuekin, Laura, konta eguzu, nola bizitzen zuten gaurko eguna, txikienekin? Oso ondo, oso polita. Urte ertotzen gara eta oso ondo. Nondik zatozte? Bilbotik. Eta, konta eguzu, aurte pasadio antxe, konpartxa berri bat kaioena, lehenengo aldiz, gustatu zaizu, Bueno, apurtxu bet, baina gustoko dugu urtero ertotzen direnak, balea, olagarra, politenak dira. Pixka tradizionalagoak orduan, ez da? Zuek betikoak errespetatzen dituzue. Hori, urarekin, konfeti, politagoak dira, azkenean. Eta txikienak nola bizitzen dute, hau? Ondo. Ondo, gustatzen zaizue desfilea, ez da? Bai. Bueno, konta eguzu, Gora izan berdezue desfilea behin bukatuta. Zuak ikusi nola bizitzen dute Bilbon egun hau? Jongo gara faltzera eta heladito bat hartuko dugu itxoskia eta gero zuak ikusi eta etxera. Eta bihar arte, ja, erraldoiak eta azkenean egun osoa kanpoan. Horantxe hasi da aste nagusia eta lehenengo egunak dira oraindikan aste nagusi oso bat geratzen aurrikan. Orduan hemen gure jarraituko dugu balearen desfile hau kontatzen eta xestasun guztiak galdu ez ditzazuen. Eskerrik asko Mikel eta eskerrik asko desfilean dauden etxeko txikienen eta gurasoen eta gainerako ikusleen iritziak biltzeagatik balea Bilboko aste nagusian balearen desfileko protagonista nagusia 12 metro luze, 5 metro zabal eta arrain koloretsuak ere baditu, marmokak ere baditu zintzilik eta garrantzitsuena ura botatzen die aurrei, Oier hor Mikelek elkarrezketatu duen mutikoetako bat kexatu da guzti delako, baina esan du baleak guzti ostean ez diola hainbeste arduratzen euria egiteak edo, bueno, ez dagoela ja hain arduratuta, akaso horretarako balioko du. Bai, azkenen, itxas animaliak dira, egia da ni honen entorrela, patian euritanta batzuk bota ditut, esan dut, oh my god, ze pasako da, euria egingo du edo ez, baina nik uste dut festa giroan gaudenean, ja azkenean berdin zaigu, eta aurrei ere, are gutxiago, ez da? Ze azkenean, hori, fantasia eta magia munduan euria dago, ez dakit, kolorea dago, eta batez ere, ikusten ari gara purpurina eta konfetia batez ere. Begira, nik uste dut ja, hemen ari dela konfetiaren erregina, edo erregea, ez dakit zehazki zer den, Ane. Konfetiaren erregina, konfetiaren nagusia, konfetiaren erregea, berak erabakiko du ze izan nahi duen, baina konfetia bere ardura dela argi gelditu zaigu, txirla erraldoia da, hau ere klasikoetako bat, balearen desfile honetan, txirla erraldoia, txirla magikoa, Samasiku fanfarreak laguntzen duena gainera, Euskal Herriko hainbat eta hainbat
festatan fanfarre oso ezaguna, eta txirla erraldoia, txirla magikoa, lagun hauek daramatena, eta sokekin tiraka dakarten hori, balibalearen desfileko klasikoetako bat. Lasai gelditzen da, lo hartzen duela dirudi, benetako itxaspeko txirlek bezala, dirudi deskantxoan dagoela, eta bapatean irekitzen denean, fantasia guztia eta magia guztia ateratzen du. Biat erraldoiak duen etxetxoa du, ez da, txirlak, eta egia da, arean desagertzeko gaitasun hori duela. Kasu honetan desfile hontako txirla ez dakit desagertzeko aukera izango den, nahiko zaila du, ze handia da, eta gaurko protagonistetako bat da, baina egia da nik uste baita ere etxeko txikienei atentzioa dituko diela, ze karo, ireki, zabaldu egiten da, eta barruan, pertsona batzuk ikusten ditugu, ez da, perla moduko, perlak izango dira, ez da, txirla honen perlak izango dira, eta nik horrek uste baita ere atentzioa deitzen diela txikiei. Ikusten dugu atzean, aste nagusiko beste AO protagonistetako bat, Gargantuaren irudia daukan metroko AO hori ikusten dugu, Gargantuak ez du konfetirik botatzen, baina txirlak bai, hoizeder, Euskal Kostaldean, edo, behintzat gu ibiltzen garen ondartzetan, txirlak bai, eta txirla txikiak bai, eta pixkat barrurago joan ezkero txirla handiagok ere bai, baina nik behintzat perlarik ez dut sekula aurkitu. Zuri gertatu zaizu alakori? Ez du sorterik izan, hau da trebolarekin gertatzen den bezala, lau osto izan behar dituela, baina egia da, txirla ugari egoten direla gure kostaldean, baina perlarik ez. Ez dakit kasu honetan, irekitzean pertsonoiek diren perlatxoak, desfilonen perlatxoak, baina ez dugu perlarik behar, neguk ez dugu perlarik behar. Bali-balea desfilearen buruan, eta atzetik txirla, eta berekin batera, arpoilari hauek, irudietan ikusten ari garen arpoilari hauek, gaitariek lagunduta, eta batez ere keinua eginez, balea esan dugu protagonista dela Euskal Herriko itsas tradizioan, eta askotan balea zaleekin lotzen dugula, balearen irudi hori, edo balearekin lotura daukaten historioak, beti arpoilariren batekin, balea zaleren batekin, arrantzalekin ere gerora, eta irudi hori ere bali-balearen desfilean presente dago, ikusten dugu bali-balea eta arpoilariak irudi hori ere. Claro, garai batean, jakina da, Euskal arrantzalek eta ibiltzen zirela baleak eizatzen. Gaur egun, eskerrak ez da horri gertatzen, eta miresten ditugu, agurtzen ditugu, ez ditugu asko ikusten, baina ikusten ditugunean, askatasunean, disfrutatzen ditugu, eta nik uste baita ere jakin behar dugula, nondik atorren, txikitsuek ere jakin behar dute, nondik atorren berriz ere zerrepikatzeko, eta animaliak pixkat errespetatzeko. Eta begira, lehen aipatu dugu txirla, kasu honetan olagarrarekin erasotua sentitzen denen tinta botatzen duena, eta perlak justo hori egiten du, txirlak hori egiten du, ez da itxi egiten da. Ikusten duen erasotua sentitzen denen edo agian nahi du bere kabian egon, itxi egiten da. Orain irekita dago, txirlau gustura dagoen seinale. Eta gustura ari den bestea, Maialen Zorzabal, bere Maialen non zaude, norekin zaude? Kaixo, berriro beste den konpainia zoragarria nago. Inguratuta hemen. Niri gustatzen zait haien dantza. Kaioaren dantza gustatu zaie izugarri pila. Aizue, eta zuek kaioak gustoko dituzue? Bai, baina txango baten jan zituzten amaiketakoa txango baten. Kaioek amaiketakoa jan zitueten? Tira, hemen geldituko gera, kaioa ikusita txirlaren zain, baina bitartean konta idazue, gustatuko litzaizueke parte hartzea horrelako desfile batean? Bai. Eta ze animali izango zinaketete? Olagarroa. Itxas lehoia. Tiburoia. Itxas izarra. Izurdea. Tira, parte hartzei esan, lasai egoteko hemen badago larrobia eta badaukatela erreleboa. Eskerrik asko eta hemen geldituko gera txirlaren zain. Ni hemen geldituko naiz konpainia zoragarri honekin. Agur! Eskerrik asko Maialen eta kuadrilla, esan dugu, desfile hau dela, oizeder, aurren irudimenari bidea libre uzten dien desfile bat, helduek pentsatua, segurenik aurren laguntzaz, baina nola helduok saiatu arren, beti aurrek daukaten irudimena libreagoa, eta nola proposatu
dituzten pertsonaia berriak, animalia berriak, Maialenekin zeuden kuadrilla horretako kideek, itxasle hori aipatu dute. Izurdea. Ez dute errepikatu, pentsa, bakoitza itxasizarra, zarra izuen, marrazoa ere aipatu du batek, ez dakit, hala ere, txangurroak eta sortzen duen beldur puntu horrekin ideia ona den marrazo bat sartzea. Agian datorren urteko desfilean nobedade bat izan daiteke. Baina begira, orain ikusten ari gara Kaiolen dantza baten batek aipatu du gustatu zaiela, eta esan du dana, bihurrienak direla. Ikusten duzu, amaiketako alapurtzen, eske esan dizut, bihurrienak direla. Baina politia da ikustea, ez da, belaunaldi berriak gogotsu daudela eta Maialenek esan duen bezalaxe arrobia dagoela, eta kanpotik ikusten ari direla eta gero parte bilakatu nahi dutela etorkizun batean, oso politia da hori ikusten. Mikel Etxarri, norekin zaudezu orain, Arratsaldeon berriro ere? Arratsaldeon gu hemen txirlan inguruan gabiltza, Unaiekin, Unai! Kaixo, Arratsaldeon! Bultza eta bultza txirlei! Bai! A ber, kontuz! Unai, nola ibiltze dezue hau? Nola emate dezue buelta hori? Guztion artean, eta, konfiantza guztion. A ber, oain emango jote zuzenean buelta, guazen, Unai, zurekin goaz, A ber, badoaz! Ikusi zazue, oain txasia txirla buelta ematen, konfeti albo guztetik botatzen, eta guk orain berriro, gure Unai laguna, parte hartzailea hemen, arpatuko dugu. Unai! Nola? Hemen gimnasioikan ez dezua behar? Bai, hau gimnasioa baino baitoa. Hemen jarraituko dugu guk ere txirlakin buelta eta buelta konfetia botatzen eta gaurko gurez disfrutatzen. Eskerrik asko, Mikel, ez daukate lan makala, ez gure erreportariek, ez gaur desfileu posible egiteko lanean ari diren parte hartzaile guztiek, kaioak ikusten ari gara, koreografia etengabe egiten dute, etengabe aldatzen dute gainera mugimendu sorta hori, etengabe eskuak gora igota kaioa dantzarazteko, txirlarekin zeuden kide horiek ikusi ditugu, eskularruak, lanerako eskularruak sasoian egon behar da, sokari diraka, eta eskatzen du koordinazio lana ere, txirlari buelta emateak, Oize derrari zinen, aipatzen txirlaren perlak nola sortzen diren, ez? Esan duzu, txirla izutzen denean edo sentitzen duenean arriskure bat izan dezakela, orduan itxi egiten da, eta hasi zara azaltzen perlak badaukala zerikusiren bat, ez? Prozesu horretan. Bai, nik uste dut abesleku dala, ez da hori dela berezitasuna, eta orduan, kanpoan ikusten duenean arriskua txirlak berak esaten duela. Bazpare, itxi egingo naiz, eta hau niretzat. Ez babesleku, ez da, eta, askotan ere guk hori egiten dugu, ez da, erasotuak sentitzen garenean, edo uzkotenean eroso, baita ere gure etxetxoan, gure barnean geratzen gara, eta txirlaren moduan nik uste dut. Aizu honen, nik ez dut galdetu, egin nahi dizut galdera bat. Zuk desfilean parte hartzeko aukera izango bazenu, zer egitea gustatuko litzaizuke, ze animaliarekin, a ber. Egia da, aurtengo nobedade moduan kaioak direla oso ikusgarriak, oso ederrak, eta gainera ez, nolako kuadrilla doan kaioekin, baina uste dut, oraingoz, ni Maialen Sorzabalbereren ekipoan nagoela, eta ura botatzearen txangurraren dinamikori gustatu zaidala. Maialen, zer diozu? Zer diote zure ingurukoek? Tira, hemenago Agurtzanerekin, kaixo Agurtzane. Kaixo, Arratsaldeon. Bere lehenengo aldia da, eta esan dit, etxeko txiki bakarrik ez, berak ere asko disfrutatu duela, oraingoz ikusi duenarekin, ez da? Noski, txikiak baino askoz gehiago uste dut. Ikusten dut txirlaren kareta eta guzti etorri zarela, zer iruditu zaitu aurtengo txirla? Oso polita izan da. Ez nuen ikusi atzerritak, ez dakit nola. Bai, desfilea? Bai, eta oso polita izan da. Eta desfilea ondo dago, baina gero ze plan daukazu Agurtzane? Gero Txosnetara joan behar gara. Hidratatu ere egin behar delako, hemen musti gaituzte, baina oraindik bero egiten du. Beraz, geroko ere badauka plana hemen Agurtzane. Bai, noski. Tira, eta hemen txegelituko naizni, konpainia zoragarri honekin, txinatar lanpararen zain hori esan bai digute datorrela orain, eta oso altua omen dela esan digute. Beraz, hemen txegelatuko gara zain.
Eskerrik asko Maialen eta eskerrik asko Agurtzane, oizeder askotan inguruan aurrak izateak eta aipatu duzu zuk zuen etxeko txikia, baina aipatu dituzu ilobak ere, askotan aurrak inguruan izateak edo aurrak gertu izateak eta aurrekin lan egiten duen jendeak badaki hori, nola pizten digun barruan, akaso gure haurtzarotik erdi itzalita geneukan zerbait, eta nola garamatzan, alako gauzekin gozatzera, eta fantastia mundu horretara nola zabaltzen digun beste atetxo bat, ikusi dugu adibidez Agurtzane nola zegoen, baina aurrena aitzakian, zenbat guraso, osaba, izeba, lagun, inguruko egongo diren gaur, gozatzen desfile honekin. Eta eskerrak, lehen aipatu duguna, ezta? Ze azken finean, egunerokotasunean sartzen gara eta helduek arazo asko ditugu, baina umei esker, txikiei esker, etxeko txikiei esker, fantasia mundura hurbiltzeko aukera izaten dugu eta horrelako festetan egunero zerbait dugu, lehen aipatu dugu desfile hau, baina baita ere konpartsek, Bilboko konpartsek euren txosnetan egunean zehar hainbat ekitaldi egiten dituzte eta aurrei zuzendutako ekitaldiak dira eta orduan zoragarria da, espumarekin jolasak, karaoke txikiak, nik aurten deskubritu dut mundu hori eta zoragarria da eta aukera duzu goizetik arratsaldeko partera arte hainbat ekitaldi eta gauzak egiteko eta bitartez festak beste modu batetara disfrutatzeko. Atzo festen hasierako edo aste nagusiaren hasierako pregoian ere, onintzen baita pregoilariak aipatzen zuen, ez? Festak izan behar direla guztiontzat, aurrentzat ere izan behar direla festak eta gaurko horren erakusgarrietako bat edo ekitaldi horien artean, aurrentzako ere ekitaldiak egotea zein garrantzitsua den erakusten duen desfilea. Eta desfile horretan bete-betean sartuta Mikel Etxarri. Mikel, norekin zaude aurrera? Hortxe gaude, garro baten montatu gara, aritzekin. Hau da Txinako desfilearen hasiera konkretuki. Hau da Txina aurten hasi da, sorpresa moduan edo berritasun bezala jarri dute Txinako, gertutasun bat eukitzeko. Kontau guzu, Aritz, nun gaude montatuta eta zer dau? Hau da karru bat. Eta zertarako da kasuetu karru bat hemen gaur? Zertarako da, badakagu txaranga bat, eta hemen, begira nor daukagu hemen. Nor da? Hau da festa bat, kriston festa bat. Umentzako baino, baitaren helduentzako, ez da? Bai, hau da familientzat, ikusi, denonak daude superentregatuta eta da niretzako opari bat hemen egotea, ez dakit. Zu bilbotar bezala beti ontzea beste alboan eta ja oain desfile bat. Bai, hau da nire lehenengo urtea hemen eta nago pasatzen primeran, ezin dut sinetzi. Ez zaizu tokatu leku txarra, ez zea gutxien, ez nekatu ez zea nekatu. Bai, joe, begira, baina superposti. Kirola ja konbalidatuta. Bai, eta gero, ohera, festa pizka bat. Etxazira azte nagusia, disfrutatu berdezue. Beti, goizez, gauez, beti. Hau da, hemen dagoen ambiente ikusi zazue, oentxe, hasiko da hemen txinatar desfilia pasatzen, ingurrenetatik, jendez beteta, konfetiz beteta, kolorez beteta, eta humorez beteta baita ere hemen. Guazen! Haupa! Barrutik bizitzeko, aipatu dugu aurretik nola urtero saiatzen diren desfile honetan keinuren bat egiten edo ateren bat zabaltzen munduko beste txokoren batera, aurten Txinako urte berriari eta txinatar mitologiari egin nahi izan dio desfileak txoko berezia, ikusten dugu karpa erraldoia nola dagoen, ikusi dugu nola dagoen lanpara gorri handi hori ere, Txinako urte berriko ospakizunetan hain erabilia izaten dena edo hain presente egoten dena, lehoi txinatarra ere ikusi dugu, Txinako mitologiaren parte dena, eta sorpresa handi bat oraindik ikusi ez duguna, eta hemen agertu da, aurtengo berritasunetako bat, panda hartza, bambu gainean etzanda eta bambua jaten, eta atzean pixka bat ikusi dugu Txinako urte berriaren dragoia irudikatzen duen irudi hori, puzgarri erraldoie hori,
eta entzuten ditugu su txikiak ere, nola su artifizial txikitxoak ere nola zabaltzen dituen Txinako urte berri horrek, Txinako urte berrian ohikoak diren hainbat elementu erakutsiz, bali-baliaren desfile honetan. Urte batzuetan izan dira desertuko animaliak, egon izan dira bestelako puzgarri, bestelako irudi erraldoiak ere, keinu txikiak eginez edo aurrei bestelako munduak zabaltzeko asmoz, eta aurten Txinako urte berria izango da protagonista. Aurtengo sorpresa horregatik desfilearen amaieran, desfileari itxiera emanez, ze garrantzitsua den aurren gertuko mundu horretatik mundura ateak zabaltzea. Bai, magiaren berezitasuna hori da, ez da mugaz kanpo bidaiatu dezakegula, eta begira, aurten Txinako urte berria, eta nik uste dut, kondairak dioenez, enperadore Lukiak lasterketa bat antolatu zuen ibaiaren barrenean, eta iritsi ziren lehenengo 12 animaliei eman zitzaien urtea zaintzeko orea. Horien artean izan zen sagua, zezena, tigrea, untxia, dragoia, sugea, eta hortik dator pixkat kondaira. Eta hemen ikusten ari gara dragoia, lehoien dantza, hemen ikusten dugula, oso ikusgarria da beste kultura batzuetan, eta gaur Bilbon parte izatea eta Bilboko balearen desfilean izatea, ore bat da, eta esan duguna, magiak azkenen, magiarekin bidaiatu dezakegulako, eta ez dugulako etenik ez dago mugarik magia unibertsala da. Txinako urte berriak ikusentzule askok jakingo duten moduan, urtero badu animalia bat, urtero animalia baten urtea izaten da, aurten da zaldiaren urtea, suzko zaldiaren urtea, baina aipatu dituzun animalia horiek, bakoitzak badauka bere urtea, sagua, idia, beste auntza, untxia edo erbia, beste hainbat eta hainbat animalia, tradizio horretan eta Txinako tradizio horretan bakoitzak bere ezaugarriak eta bakoitzak bere kondaira, bere historiak dauzkanak, eta aurten esan dugu suzko zaldia. Eta badirudi gainera, naturaren 5 elementuei lotuta dagoela egurra, sua, ura edo metala. Eta animali guztiak dute lotura elementu batekin. Zuk badakizu, zu jaio zinen urtean ze animalia zen? Aztu egin zait, begiratu nuen bere garaian. Uste dut untxia naizela, zuzertzara, Nik aurten ikasi dut idia naizela. Begira. Eta ados zaude, zuk uste duzu? Bai, ni oso ados nago. Egia da, gaurko Txinako urte berria irudikatzen duten animalia hauen artean guztia gustatu zaizkidala, eta enaizela gai bakarra aukeratzeko, baina nirearekin konforme. Karpa erraldoia, karpak zeoikoak diren txinatar kulturre tradizioan, eta askotan tenpluekin eta nola lotzen den, arrain hauen presentzia, ze arrain bereziak diren, ikusi dugu bisigua akaso ez dain ikusgarria, baina Kantauri itsasoan karpak ze presentzia daukan momentu honetan, nasketa bitxia, eta hori Kantauri itsasoko bisiguak eta Txinako urte berriko karpak nola nahaztu dituzten gaurko desfile honetan. Nik nahi dut galdetzea Mikelek eta Maialenek ea Txinako animalien artean zein gustatu zaien ikuslei gehien. Ze ikusten ari gara herensuge txinatarra, laino baten gainean nola daramaten, ikusten ari gara su txiki horiek ere, ze bereziak diren, abuztu betean, Bilboko aste nagusi betean, bestelako su artifizialak ere ikusiko ditugulako, eta gauean gainera, eteben zuzenean ikusteko aukera izango dugulako, baina arratsaldeko tarte honetan, eta aurrei zuzendutako bali-balearen desfile honetan ere, ari gara ikusten su artifiziale txikitxo, hori, panda, zoragarria. Gaina panda dago buruz gora begira, pixkat alperrontzi dela esaten zaio. Nire uste ez dela alperra, nire uste panda dela, aizu, lasaia, animali oso lasaia, eta
arazorik gabekoa. Baina bai egia dela oso maitagarria dela, ezta? Eta ikusten gara dragoia ere, mitologia, aipatzen ari garen magia horrekin, eta zuzenen ikusten dugu aurren aurpegiak txundituta daude, ez hau zabali geratzen dira. Eta hori, txinatarra botek elementu hauek ekartzea, nik uste dut politia izan dela gaur Bilbon horlakot ikustea. Eta oikoa, orduan ikustean behin, baizu. Mikel Etxarri, Txinako urte berriko puzgarri horiekin jarraitzen duzu, non zaude desfilean, ze unetan zaude orain? Bai, hemen jarraitzen dugu Txinako intxable hauek ikusten, Leire, Libe, kontakuzu, nola izan da urtengo sorpresa gustatu zaizue? Bai, oso guaia izan da, eta gainera berria izan da, eta ez genuen espero. Eta gustatu altzaizue? Ze gustatu zaizue gehien bat? Panda? Ez dakit bestela gustatu zaizuen dragoia? Dragoia. Bai. Eta dantzariak baita? Bai. Guraso kontatu, nola bizitzezue gaurko egun? Urtero etortzen gara eta aurten egon dira nobedade asko eta izan da oso polita. Bai. Eskertze dan urtero gauza berriak? Bai, eskertzen da, ze hori urtero gatozenez, gauza berriak egotea oso ondo dago, bai. Txikienetzako dragoian soinua nola da? Nola egiten du dragoiak? Nola egiten du dragoian soinua? Nola egiten du dragoiak? A ber, fuerteo. Eta orain nahi konfetia jasotzen batzuk, baina beste batzuk oraindik botatzen, bota! Hemen jarraituko du konfetia botatzen, txinatar desfilea ikusten, balea ikusten eta puzgarri guztiak jarraitzen. Eskerrik asko Mikel eta kuadrilla, eskerrak dagoeneko jasota zeuden konfetien gainera bota dituzten konfetiak. Ikusi ditugu orain gure kameretan ere, Bilboko udaleko garbiketako langileak nola ari diren, desfilea amaitzen den unean bertan kaleak berriro ere garbitzen, aipatu ari gara, zenbat jendek egiten duen posible aste nagusia, eta tartean, hain ikusezina izan daitekeen lan hori ere, desfilea amaitzen den unean, eta pantailan ere ikusi duzuen lan hori, ze garrantzitsua den, aste nagusiak jarraitu dezan, eta aste nagusia posible izan dadin, baina ikaragarria da nola desfilea amaitzen den momentuan bertan, dagoeneko langileak ari diren, garbitzen, errepidea garbitzen berriro ere, txukun uzteko, gainerako kontuek aurrera jarraitu dezaten. Festa jarraitu alizateko, egia da, atzo ere txupinazoaren ostean, hortxe Arriagan parean ni flipatu inun, hortxe nengoen, eta nola txupinazoaren ostean jarraian atera ziren garbitzera dena garbi utzi zuten, eta ikaragarria da euren lana, ikusezina egia den lana, baina guretzat gero azkenean beharrezkoa dena festa jarraitu alizateko eta gozatu alizateko kaleak garbi ditugu eta bereien lanei esker da. Ikusgarria delako desfile hau, baina Bilboko aste nagusian goizaldeko ordu horietan edo goizean hemen egon denak badaki han konpartzen txosnen parean, konpartzen egitura ikaragarri horien eta parean nola hasten diren langileak dena garbitzen, beste egun batez Bilboko aste nagusiak aurrera egin dezan, eta esan ari gara, hainbat eta hainbat pertsonak egiten dutela posible, baina langile hauen lana ere azpimarratzekoa. Eta momentu honetan ari dira, Txinako urte berriko puzgarri horien atzetik joaten, horiek direlako gaurko desfileko azken protagonista berriak, eta aipatzen zuen orain, Mikelekin egon den emakume horrek, urtero etortzeko ohitura daukanak, zenbat eskertzen duen zerbait berria egotea, eta kasu honetan gainera, oizeder lehen hasi garelako aipatzen, kulturaniztasunean oinarritutako lehiotxo hori zabaltzea, ze Bilbo anitza da, Euskal Herria anitza da, eta, Txinako urte berriari keinutxo bat egiteak ere, zabaltzen du, kulturaniztasunera beste lehiotxo bat. Beste kulturak ezagutzeko aukera izatea txiki-txikitatik, uste dut, aukera paregabea dela eta aukera ematen digula balearen desfile honek. Kasu honetan, oraintxe bertan, pantailan ikusten ari gara, Txinako lehoia, eta badirudi zorigaitzak eta pentsamendu txarrak kanporatzen dituen animalia dela.
bere dantza, alai eta zalapartxuak jai guztietan magia sortzen du, eta niri gustatzen zait batez ere desfilaren amaieran hau izatea, ezta? Justo irakurketa hori izatea, ez? Hori gaitzak eta pentsamendu txarrak kanporatzea, eta desfile honetan horrela bukatzen ikusten politxa dela hemen. Aste nagusia delako, modu batean Bilboko urte berria ere, ez? Aste nagusitik aste nagusira berritzen delako Bilbo, eta badelako parentesi txiki bat, Bilboko, zalapartaren erdian, beste Bilbo bat imaginatzeko, eta gaur moduan, umeak erdigunean jarriko dituen Bilbo bat imaginatzeko ere. Mikel, norekin zaude? Mikel Etxarri, norekin zaude une honetan? Begira ze kuadriakin topatu nahi zen hementxe, Kristina, konta eguzu, zer, nolako guna, ez da? Bai, oso polita da, gaurko eguna oso polita da hemen Bilbon. Umentzako eta baita helduentzako, emozionantea. Bai, guztientzako oso polita da. Konta eguzu, nondik zatozte? Leioatik atoz. Eta urtero na desfila ikustea? Bai, ia urtero, pasean urtean pira egin gendun, baina aurten hemen gauz. Eta txikienak nola bizi dezue desfilea? Gustatu zaizue desfilea? Zein izan da zuen animali gustokoena? Oso panda, txinako oso panda? Zein gustatu zaizue? Bueno, hemen danetik dago. Iritziak mundu guztietzako desberdinak, hemen ari da jasotzen ja, pixkanaka, guztiek bota dugun konfetia, Kristina, eskerrik asko gurekin egoteekan, eta eguna disfrutatu, hendik asko gehatzen data. Bai, eskerrik asko, Bardi. Eskerrik asko, Mikel, Txinako koikarpa ari gara orain ikusten, atzean panda hartza, aurre askoren gustokoena, aurten berritasuna izan arren, eta Maialen Zorzabal bere, zu non zaude, Txinako urteberriko puzgarri horien inguruan, edo non zabiltza desfilean? Bai, justo dragoia daukagu hemen aldamenean, euritanta batzuk ere hasi dira, baina horrek ez du geldituko, ez du etengo hemengo desfilea, eta hemenago beste behin konpainia zoragarrian, zer moduz neskak? Ondo. Komentatzen egon zerate, aurten udan, zein izan da gehien ikusi dezuen animalia? Medusa karabera. Baina ez dizuek koskik egin, ez da? Eta zer iruditu zaizkizue gaur hemen ikusi ditugun marmokak? Oso politak. Zein izan da gehien gustatu zaizuen animalia? Balea. Zergatik? Principala delako. Protagonista delako, ez da? Tira, eta gero orain zer egingo dezue, desfilea bukatuta gero? Etxera joan. Eta hurrengo urtera arte itxaron berriro desfilera etortzeko, ez da? Zenbagarren urtea da hemen? Zazpigarrena. Zazpigarrena? Baina zenbat urte dituzuzuk? 9. Jesus, orduan 2 urte ontzera honea etorri gabe, ez da? Bai. Eta zein izan da urte politena? Denak izan dira berdinak, gustatu zaidenak. Primeran, eskerrik asko neskak. Eskerrik asko, ikusten dezu hemen euritanta batzu daude, baina hemen giroa primerakoa da eta jarraituko dugu desfilean. Eskerrik asko Maialen, eta jarraituko dugu zuzenean ETV bi honen eta ETV on plataforman iragarki itarte txikitxo bat egingo diegu, eta desfile honen amaierarekin itzuliko gara, minututxo baten buruan, iragarkietara goaz, eta hemen izango gaituzue bueltan, Bali-Balearen desfilearekin zuzenean Bilboko aste nagusitik.
zuzenean Bilboko aste nagusitik zuzenean irudiok, zuzenean kaleko giroa, Bali Balearen desfilea, urtero 150.000 lagun baino gehiago biltzen dituen desfilea, urteroko hitzordua, aurrentzat berezia eta Bilboko aste nagusiko egitarau handian aurrei propio lekua egiten dien ekitaldi handienetakoa. Aurten Bali Balearen eta itsaspeko eta itsasoko gainerako animalia eta pertsonaiekin batera irudietan ikusten ari zareten Txinako urte berriko irudiak eta zuzenean kontatzen aritu direnak, adibidez Mikel Etxarri gure erreportaria. Mikel, gaur zer gustatu zaizu gehien edo zer daramazu etxera gaurko arratsalde honetatik? Gaurko arratsaldeaz batez ere, umen postasuna eta ilusioa gaurko eguna bizitzeko, neik konfesatu behar dizuet, gehien gustatu zaiten animalia, aurtengo sorpresa hau izan dela, Txinatar desfilea. Hementxe jarraituko dugu guk, hau desfilea jarraitzen, oraindik badakata ibilbidea, eta hemendik guk orain agur esango zaituzuet, eta Bilboko aste nagusiaz gu hemen disfrutatzen geratuko gera. Eskerrik asko Mikel Etxarri, Maialen Sortzalbereri badakigu gehien gustatu zaiola txangurroarekin ura botatzea, baina Maialen ezagutu dituzun lagun horien ez dakit hitzetatik zer daramazu etxera, Maialen? Bai, jende asko ezagutu dut, ikusi dut ura botatzeko mekanismo, esango nuke hori izan dela gehien gustatu zaidana, ez dizuet gezurrik esango, eta disfrutatu dugu ozeanoko izakiekin, Bali Balearekin, marmokekin, zoragarria izan da beraz, eskerrik asko jarraitu gaituztu honoi, eta honen arte. Eskerrik asko Maialen, Mikel Etxarri eta Maialen Sortzabalbere gaur erreportari lanetan kalean, Gran Bian aurrera eta atzera ibili direnak, eta ETV-ko mikrofonoetan gurekin batera izan dena Oizeder Maio, lehen aldia zuretzat ere, Txinako urte berriko animalientzat ere, guraso moduan lehen aldia, zer moduz lehen aldi berri hau? Estreinuak, oso, ore izan da zuekin partekatzea eta zuekin estreinatzea, egia esan, eta asko gustatu zait, nik uste ja, mendik aurrera urtero izango dudan zita izango da dela, dudarik gabe, eta etxeko txikitsuarekin, garairekin etorriko naizela, ze asko gustatu zait, eta zuekin partekatzea, mila esker gonbidapenagatik. Eskerrik asko zuri, Oizeder Maio, komunikatzailea, Gazteako lankidea eta azken hilabeteetan beste lehen aldi batekin, beste proiektu batekin ari dena, Onkixin bideo podcasta, dagoeneko atal batzuk ikusteko aukera izan dugu eta etorriko dira gehiago. Bai, noski baiet, lehenengo denboraldia ja bukatu da, eta hortxe, elkarrizketa dira pertsonalak, euskaraz egindakoak, eta Onkixin da ongi etorri. Erronkarieraz, bertakoa dalako nire aitaren familia, eta, keinu txiki bat zan, baita ere, euskalkiei eta bultzatzeko, ze hori da baita ere podcasteren helburua, beraz, gonbidatuta zaudete entzuteko, eta parte hartzeko baita ere, ane, ojo kuidau! Txinako urte berria, Bali Balearen desfile honetako aurtengo nobedadeetako bat, Bali Balearen desfilea 150.000 pertsona elkartzen dituen desfile handia, urteroko hitzordua familientzat eta aurrentzat Bilboko aste nagusi honetan, ikaragarria izan da aurren aurpegiak, aurren postasun hori, gurasoen postasuna eta aurren lagun guztien postasun hori jasotzea, Mikelek eta Maialenek esaten zuten moduan, Oizeder Maio eskerrik asko, eta ikusentzuleok ikusten ari zarete Txinako urte berriko su artifizial txikitxo horiek nolako zarata eta nolako poza banatzen duten, baina gaur 10:00 ETV baten, zuzenean Bilboko aste nagusitik, su artifizialak gaur Ilaski Serranorekin eta Claudio Landarekin gonbidatuta zaudete, etxeko txikienak, etxeko nagusiak eta gainerako guztiak su artifizialak zuzenean ikusteko 10:00 aurrera ETV baten, gu hemen agurtuko gara, mila esker gaurkoa posible egin duzuen guztioi eta gozatu Bilboko aste nagusia.